Dena prest geneukan, hasita geunden bigarren edizioko lanekin. Baina COVID-19ak sortutako krisiak dena eten zuen. Aurkezpen kolektiboak, entitateei egin beharreko bizitak. Birusa gure artean dago oraindik, baina ekin behar diogu berriz ere. Entitateekin egon nahi dugu, nahi eta aldu zuen entitateekin. Ekainean, uztailean edo irailean, zuei ondoen datorkizuenean. Euskaraldiaren bigarren edizioa zuei azaltzeko da, motz-motz. Ariguneak identifikatu eta sortzen laguntzeko. Elgoibarko entitateetan euskaraz gehiago egitea da helburua. Nahi alduzue zuen gana joatea? Esaguzue eta gustura bilduko gara zuekin.